Buenas tardes, os damos la bienvenida a la última sesión del ciclo formativo La coeducación es el único camino. Acción feminista frente a las violencias machistas, un espacio para trabajar en coeducación promovido por Educalboan y que cuenta con el apoyo económico de la Agencia Vasca de Cooperación y Solidaridad de Lankidetza. Yo soy María, formo parte del equipo de educación formal de la ONG Alboan y os he acompañado en la mayoría de las sesiones a lo largo de este proceso. La sesión de hoy se desarrollará en euskera con la presentación de soporte en castellano y por ello continuaré a partir de este momento yo hablando en euskera. Kaixo arratsaldeon, ongi etorriak Hezkidetza Dabide Bakarra ekintza feminista indarkeria matxisten aurrean trebakuntzaren azkenengo saio honetara. Maria naiz, Alboaneko hezkuntza formaleko arloko kidea eta zuekin egon naiz saio hauek bideratzen eta aurkezten. Esan bezala, gaurko saioa gaurko saioan egingo dugun hitzaldia euskaraz izango da eta proiekzioa gazteleraz agertuko da. Aurreko saioetan bezala, espazioa grabatzen ari gara eta ziklo amaitzean Alboan TV-ko kanalean parte hartzen duten pertsonek eskuragarri izango dituzue grabazio guztiak. Aurreko saioetan proposatutako dinamikarekin jarraituko dugu. Orain 5:00 konektatu egin gara, hasierako aurkezpena egin dugu eta ongi etorria eman ondoren, errotikeko Aida de la Caillerekin jarraituko dugu. Komentatu genuen bezala aldaketa bat egin behar izan genuen eta espero dugu 3. plana aurkezten dutenean ja ofizialki guk bai aukera izatea zuekin egiteko, ez dugu egin saio hau egiteko, bale? Aida hezkidetza plan desberdinen konparatiba bat egingo du eta egonda gurekin be bai publikazio hau errotiketik egon dira beraiek sortzen eta egiten. Hau laster egongo da bai argitaratuta, baina aukera ona gaur aurkeztea zela pentsatu genuenez, aldaketa hori egitea erabaki genuen. Orduan, bera amaitzen duenean, zeira kaldera, izango dugu tartetxo bat galderak egiteko edo danak hitz egiteko eta zikloa amaiera hau elkarrekin egiteko. Hasieran esan dugun bezala, gaur saio honekin itziko dugu trebakuntza eta besterik gabe Aidarekin utziko dizuet. Aurkezpena jarriko dizut, Aida. Vale, eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi. Da hori, Mariak esan duen moduan egingo duguna edo azalduko dudana izango da azken hilabeteetan egin dugun ikerketa baten ondorio nagusiak aurkeztea, bai? Ikerketa hau esan da, hobeto esan da igual ebaluaketa bat izan da, ebaluaketa konparatibo bat, eta horretan alderatu ditugu 4 hezkidetza plan ezberdinak, 4 komunitate erkidego autonomoen hezkidetza plan ezberdinak. Izan dira Euskadiko 2. hezkidetza plana, Kataluniakoa, Asturiasekoa eta Nafarrokoa, bai? Orduan, ikerketa hau, ikerketa prozesu baten moduan izan ditu bere helburuen definizio fasea, metodologia diseinuaren fasea, da gero, metodologia abian jarri dugu, eta trabajo de campo deitzen den hori egin dugu, eta orain ja, analizia, ikerketa oso, ebaluaketa, badago iaia bukatuta, azkenengo ondorio orokorrak eta gomendioak garatzen ari ditugu, eta hori, laster izango dugu ja publikazioa, bai erderaz eta bai euskeraz, eskuragarri ere irakurri nahi baduzue, Alboanetik, Edukalboanetik zabalduko da. Orduan, hori, gaur egingo duguna da, joan zaite hitza, ikusten ari dena izen ez testu, joaten zaite neurona hortik, hori, ondorio nagusien aurrerapen bat edo, ezta? Orduan, pasatzen baduzu diapositiba, Maria, vale. Horrela, barkatu.
Lehenengo horretan ikusi alduzue, pizka bat zein izan den helburu orokorra, zeintzuk izan diren, aipatu ditut ja, baina zeintzuk izan diren eskidetza planak, ikertu ditugun eskidetza planak, eta zein izan den metodologia. Bale? Metodologiaren aldetik, bueno, aipatzea egin ditugun, edo erabili ditugun teknikak izan direla ezberdinak eta anitzak, batez ere ikerketa metodologia kualitatiboa erabili du. Eta hor, kokatu dira dokumentuen analizia, hau da, plan bakoitzaren analizi sakona, eta horretarako badierazle matriz bat osatu dugu, eta horretan ikertu eta aztertu ditugu plan bakoitzaren alderdi ezberdinak, izateko gero konparaketa bat egin ahal izateko, lau planen analizien artean, ez delako bakarrik plan bakoitzaren analizia bere kabuz, baizik eta gero lau hoien alderaketa eta konparaketa, bai? Gero ere elkarrizketak egon dira, erakundetako arduradunekin, teknikariekin, irakasleekin, eta lurralde bakoitzeko aditu batzuekin, eskidetzen adituak diren pertsona batzuekin, eta horretaz aparte ere, egin dugu, esaten dena, berrikusketa bat, erlazionatutako araudiaren berrikusketa bat, bibliografia espezializatua ere bai, eta bueno, horrekin ere pizka bat marko kontzeptuala eta teorikoa osatu dugu analizia enfokatzeko, bai? Orduan, aipatuko dudan, urrengo diapositiban ikusten dugun bezala, aipatuko dut lehenengoz, pizka bat nondik, edo non, hobeto esan da, kokatu dugun analizia, azterketa hau, bai? Bueno, marko kontzeptuala, hemen uste dut ez dugula zertan azaldu behar, zuek badaki zuelako zer den eskidetza, eta gainera ziklo formatibo honetan parte hartu duzuenez, beste hainbat saioetan eskidetzari buruz asko hitz egin dugu. Orduan, hori ez dute azalduko, baina bai sartuko naiz pizkatxo bat, marko politiko-pedagogikoa, nolako izan den enfoke hori, bale? Eta horretan, laburpen moduan ikusi duzue horre identifikatu ditugun tentsio batzuk eta ahalmen batzuk edo potentzialitate batzuk, bai, marko honetan. Eskidetza politika publiko bezala aztertzen dugunean, ze puntu hartu ditugun kontuta gero analizia enfokatzeko, bai? Orduan, tentsioen aldetik lau horiek azpimarratu ditugu, instituzionalizazioa versus erradikaltasun eraldatzailea, hau da. Batzuetan onura ekartzen du, eta guztiz ezinbestekoa da, eskidetza politika publikoa bihurtzea, instituzionalizatzea horrek eragiten duelako eraldaketa posiblea izatea, legeen bitartez, arrendamendu bitartez, baliabideen sormenaren bitartez, baina aldi berean, batzuetan instituzionalizazio horrek ekartzen du despolitizitatzea pizka bat ere ekintza, ezta? Orduan hor badago tentsio hori. Gero, beste tentsio oso amankomuna eta oso ezaguna, segurazki ere zuengatik izango da, anbizio diskurtsiboa eta ahulesia operatiboa. Hau da, teorian eta diskurtsoetan ditugun helburuak eta nahiak dira oso potenteak, oso marko teorikoa potentea daukago, feminismotik datorrena, baina gero lurreratzerako orduan, hau da, estruktura zehatzak, baliabideak eta pertsonak, giza baliabideak ere martxan jartzerakoan, hor badago ahulesia. Orduan ditugun erronkak eta helburuak batzuetan ezin dira aurrera eraman horrelase, eta askoz txikiago geratzen dira, ez ditugulako baliabide nahikotxo, ezta? Gero, zatiketa instituzionala betikoa ere bai, ezta? Batzuetan zaila da, zailen arteko koordinazioa eta koherentzia bermatzea lan horretan, ezta? Ze eskidetza politika publikoa ulertzen dugunean, zail ezberdinak eta erakunde eta eragile oso ezberdinak daude horre implikatuta. Orduan, hor batzuetan gertatzen da hori zatiketa edo koordinazio falta hori. Gero ere batzuetan eskidetzan gertatzen dena da irakasleekiko edo hezkuntza komunitatearekiko deskonexio bat, hau da batzuetan planek ikusi dugu irakasleen jakintza eta errealitatea eta beharrak ez direla guztiz bermatzen edo txertatzen plan horietan. Orduan azkenean, errealitatetik aldenduta dago plana eta hor ere tentsio bat sortzen da, ezta? Eta gero ahalmenen artean edo potentzialidades ditzen dena hor erderaz,
gehiago daude, baina bi azpimarratu ditugu. Ikastetxe referenteen laguntza egituren kalitatezko material pedagogikoen eta derrigorrezko prestakuntzaren sareak sortzea ahalbidetzen dutela plan hauek. Hau da, planak martxan jartzerakoan, bere helburuak betetzeaz gain, sare hauek sortzeko balio dute. Hau da, planak aurrera eramaten dira eta sareak sortzen dira. Prestakuntza sareak, material pedagogikoak sortzeko lantalde sareak, eta orduan hori ahalmen edo potentzial bat da. Eta gero, tentsio batekin kontra jartzen dena, lehen saldut lehenengo tentsioa aipatzerakoan, batzuetan instituzionalizatzen dugu plana edo politika publikoa, eta horrek batzuetan arriskua du pixka bat aldentzea eta despolitizatzea ekintza. Baina hori aldi berean, edo arlo horretan aldi berean hezkidetza planak potentzialitate bat dute, eta da hezkidetza instituzionalizatu egin dela, baina oraindik ere ez da guztiz ez dakit nola esan, hor jarri guardeaz domestikar. Oraindik ere nabaritzen dugu, edo ikusten dugu, politika publiko hau baduela ahalmena eraldatzeko, bai? Orduan, politika publiko hau oraindik bizia dagoela, ikusten ditugun esperientzietan eta lan prozesuetan. Eta pixka bat aurrera joten bagara, markoarekin jarraituz, plan bakoitzaren analizira sartu baino lehen, basaltzea bi gauzatxo, alde batetik, ze enfoke egon dira planen analizietan, eta gero ere beste ikuspuntu garrantzitsu bat izan dela, nolakoa da, edo nolakoa ikusi dugu dela hezkidetza lau plan hauetan, beste politika publikoekin elkarlana edo artikulazioa, bai? Orduan, ikuspegien artean, dakizuen moduan, ikuspegi hauek aztertu ditugu, feminista, giza eskubideen ikuspegia, interseksionalitatea eta sexu eta genero aniztasuna, eta gero ere herritartasun globalaren eta gizarte justiziaren ikuspegia, bai? Orduan pixka bat, hor ikusten dituzue ondorio orokor batzuk, gero azalduko ditut banan-banan, baina zuek kokatzeko enfoke horietatik egin dugula analizia, bai? Eta gero ere, interesgarria iruditzen zitzaidan plan bakoitzarekin hasi baino lehen, pixka bate hori, beste politika publikoekin dagoen artikulazioa pixka bat aurkeztu edo seinalatu, ez? Eta hor ikusten dugu, normalean edo gehienetan ikusi duguna plan hauetan dela, genero edo berdintasunerako politikekin nahiko harreman estua dagoela hezkidetza planeekin, baina lankidetza hori gero beti ez dela ikusten edo itzultzen estruktura eta praktika zehatzetan, bai? Eta hori goratzen baduzu aipatutako lehengo tentsio batekin zer ikusia du, hau da, helburuak eta gero errealitatea edo lurreratzea, ezta? Gero, haur gazte, aniztasun funtzionala, migrazio eta landa eremuko politikekin, nolabait esateko, ikusi dugu hor aldiz artikulazioa nahiko ahula dela, bai? Eta gero, hezkuntza estrategia orokorrekin, interlokuzio edo harreman ezberdina edo, ezberdina dagoela, segun eta enfokoa jartzen dugun bizikidetzan, berrikuntzan, irakasleen prestakuntzan, hor, oso ezberdintasun handiak ikusten dira, bai? Eta, beti bezala ikusi duguna, borondate politikoa dagoenean, eta hori ikusten denean koordinazio interdepartamental batean, hezkidetza planak askoz gehiago aurreratzen dute eta helburuak betetzen dituzte, ezta? Eta, sarrera hau ikusita, joango gara plan bakoitzaren analizira, bai? Esan dudan moduan hasiera batean, lau plan izan dira ikertutakoak, lehenengoa izan da Euskadiko bigarren hezkidetza plana, ez da orain arte bian egon dela, Kataluniakoa, Nafarrokoa eta Asturiasekoa. Zuek pixka bat buruan izateko, jarraituko dudan estruktura, plan bakoitzaren analizia aurkezterakoan, beti jarraituko du 7 puntu. Hau da, plan bakoitzean aurkeztuko dut edo azpimarratuko dut. Aurkezpen edo kokapen orokor bat, bigarren puntua enfoke politiko eta pedagogikoa, hirugarrena ekintza eremuak, laugarrena implementazioa nolakoa izan den, ebaluazioa, laguntza baliabideak edo
eskura jarri diran baliabide pedagogikoak, eta azkenengo puntu bat, balorazio teknikoa, bale? Orduan, plan bakoitzean, 7 puntu horiek azalduko ditut. Bale, eta joango gara lehenengo planarekin, pasatu baduzu Maria diapositiba, eta bada, ba, Euskadiko edo Euskal Autonomia Erkidegoko bigarren hezkidetza plana, bai, deitzen dena, bueno, hor erderaz jasota dago en el camino hacia la igualdad y el buen trato, ez? Ezagutzen duzuen moduan, orain, eta Mariak aipatu du ere lehenengo sarreran, hirugarren plana badago ia amaituta, ez? Edo horre ateratzeko zorian, edo horre ja prest, baina hartu dugune plana analizia egiteko izan da bigarrena, 2019-tik 2023-tik doan plan hori, bai? Bale, bigarren puntuan, enfoke politikoa eta pedagogikoa zentratzen bagara, hor puntu hauek azpimarratu ditugu. Alde batetik, berdintasun eraginkorra bermatzeko eta indarkeria matxistak txikitatik prebenitzeko hezkuntza sistema eraldatzeko beharra aitortzen duela plan honek, hau da, berdintasunaren ikuspegia eta indarkeria matxistaren prebentzioaren ikuspegia oso txertatuta dituela plan honek, genero ikuspegia sendoa dela, bai? Eta beste ikuspegi batzuk aldiz ez daudela hain garatuak. Hau da, genero ikuspegia oso garatuta dago eta lehenengo planarekin alderatuz hor aurrerapen pausuak eman dira, baina ikusi izan dugu analizian giza eskubideen interseksualitatearen, aniztasun funtzionalaren eta razakeriaren kontrako ikuspegiak oraindik garatzeko falta dela, hor pizka bat ahulezi bat aurkitzen da. Gero, pedagogikoki, sentsibilizazioaren irakasleen prestakuntzaren eta belabideen sortzaren alde egiten du, hau da, puntu gogoetan zentratu da bigarren plana, sentsibilizazioa, formakuntza eta baliabideen sormena, baina oraindik falta da pizka bat guzti hau txertatzea kurrikulumean, bai? Orduan, bai, aurrera pausuak eman dira, baina egitura edo elkar erlazioa falta da oraindik, bai? Eta gero, identifikatu izan den beste puntu bat, enfoke pedagogikoan da, hobetzeko margen nahiko handia dagoela oraindik ere maskulinitateen lanketan, bai? Eta mutilekin eta gizonekin lantzeko puntu horretan, bale? Gero, ezartze edo, bai, ekintza eremuak edo esaterako, bigarren plan honek 5 eremutan antolatzen ditu bere ekintzak. Ikastetxeak, eta hor sartzen da hezkidetza planak eta referenteak, irakasleak, ikasleak, familiak eta komunitatea, hezkuntza administrazio, bai? Horiek dira ekintza eremuak. Eta ikusi duguna da, esparru horiek egokiak direla, baina haien arteko harremana, lehen aipatu dudan moduan, nahiko ahula dagoela, indartu beharra dagoela, ezta? Gobernantza eredu bat behar dela, estruktura bat behar dela, edo behintzat baldin badago indartsuago izatea behar dela, 5 esparru horien arteko erlazioa eraginkorragoa izateko, bale? Laugarren puntura joten bagara, implementazioa, horre zer azpimarratu aldugu, horrela sintesi batean. Balde batetik berritzeguneak izan direla implementazioan funtsezko elementuak, prestakuntza laguntza eta prozesuen dinamizazioan, hori ikusten da hien zeregina funtsezkoa izan dela, naiz eta mugak dauden langile espezializatu faltagatik eta lurraldeen arteko desberdintasunengatik, hori ere ikusi egin da. Beste aldetik hezkidetzako erreferenteak ere ondo baloratuak izan dira, baina ere, beste alde batetik, batzuetan ikusten da, falta dela formakuntza espezifikoa eta batez ere denbora. Dakizuen moduan, perfectamente, hor dago oso ahulezia edo erronka handia, batzuetan oso disponibilitate handia dago, prestakuntza badago, baina irakasleek daude toperaino, edo zaudete toperaino, eta zaukate denbora, eta bai hezkidetza figura referenteak badira ere ez, lan hori aurrera eramateko, ezta? Eta batzuetan geratzen da, borondatezko jarreretan, ez? Irakasle bat borondate handia badu eta ez badago oso erreta eta urte horretan energia badauka, aurrera eman alditu gauza pilo bat, baina hori amaitzen denean, normala denez, nabaritzen da aldaketa.
Eta gero ikusten da ere bai implementazioarekin lotuta, edapen progresiborako faseak eta hasieratik jarraipen sistema bat falta egin dela, ez? Beti bezala sistematizazioa, ebaluazioa dela hurrengo pausua, osea puntua barkatu, bada erronka bat. Hori da, ebaluazioarekin lotuta, hori, azpimarratu dugu, hori, planak ez duela izan ebaluazio sistema eraginkor bat edo egituratu bat hasieratik, adierazle propioekin eta mekanismo sistematikoekin, eta horrek beti zailtzen du, aurrera joatea, ez daukagulako ebaluaketa estrukturatu bat. Ere bai egon direla memoriak eta valorazioak, barne mailako valorazioak, memoriak ere egon dira barne lanketan, eta horiek hartu dira erreferente moduan hirugarren planerako lanketa horretan. Baina, nahiz eta hori egon, ebaluaketa finko edo estrukturatu bat faltan bota da. Gero, 6. puntuan, laguntza baliabideak edo eskura jarri diren baliabideak, horretan hau nabarmendu dugu. Alde batetik, bigarren hezkidetza plan honen indarraldian material eta gia asko sortu direla eta kalitatezkoak izan direla, oda lanketa oso interesgarria izan dela. Hor, aipatu dugu, eskuragarri daudela hezkidetza gunean, eta horiekin lotuta eskaini egin dela formakuntza irakasleei, ez? Horrekin lotuta eta berritzeguneen pisua hain garrantzitsua izaten, aipatu dudan bezala 4. puntuan, egon diren aldaketak berritzegune estrukturan, izan du eragin bat, ezta? Hezkidetzaren jarraipen instituzionala ziurtatzeko eta baliabideen zabalkundea eta sistematizazioa indartzea eskatu dute, ez? Aldaketa horiek behar izan dira, ez? Eta gero beste puntu bat azpimarratzeko ahulezi moduan da, planak ez duela izan hasieratik aurrekontu espezifiko bat. Publikoki ezaguna dena eta manejablea dena. Orduan horrek noski bere planifikazioa eta bere jasangarritasuna ere limitatzen du, ez? Eta izan ere hor, 3. hezkidetza planak badu erronka oso potente bat, ez? Eta gero amaitzeko Euskadiko 2. hezkidetza planaren analisi aurrerapen honekin, valorazio teknikoan azpimarratu dugu 2. plana izan dela aurrera pausu handia Euskal Autonomia Erkidegoko politika publikoan, hezkidetzaren politika publikoan, pizka bat egin duelako, lehenengo planarekin hasi zen lanketa hau, baina 2. planak egin duela, beste gauzen artean izan delako Euskal Hezkuntza Sisteman hezkidetza eta berdintasun ikuspegia modu orokorrago batean sartzea edo txertatzea, ezta? Eta hor ikusten dugu hori gertatu egin dela. Eta planak izan duela, ez da izan eragile bakarra, noski, baina izan du bere eragina. Orduan, hor bultzatu da nahikotxo sentsibilizazioa, prestakuntza, baliabideen sorkuntza eta referenteen, aipatu dena lehen, referenteen sare bat sortzea. Eta, erronken aldean edo, etorkizunerako 3. plan honetarako, garrantzitsutzat hartu dugu, arau oinarria indartu behar dela, jarraipen eta ebaluazio sistemak argi definitu behar direla eta estruktura batekin, eta horrekin lotuta baliabide teknikoak eta ekonomikoak jarri behar direla ezinbesteko plana aurrera eramateko, ezta? Batez ere, ikastetxeen estrukturan sartzeko hezkidetza modu integral batean eta kurrikulumean ere sartzeko modu integral batean. Etorretarako, como es lógico, behar dira baliabideak eta behar dira pertsonak eta denbora, ezta? Bale, pizka bat hori izan da hezkidetza planaren, Euskadiko 2. hezkidetza planaren analisi azkar bat, pasatuko gara orain 2. Eta joan zait nire. Bale, 2. izan da, aztertu dugun 2. plana izan da Nafarroko hezkidetza plana, 2024-2028 urteen arterako hezkidetza plana. Plan hau, dakizuen moduan, bere aurrekaria izan da Eskolae programa, oso ezaguna izan dena, eta ere oso, hor egon dela kolokan baino gehiagotan, 2017-2021 batera.
programa hau pioneroa izan da, aurreratua izan da estatu guztian, bere ezaugarria izan zelako derrigorrezkoa zela, ebaluazio sistema bat zuela, eta ere oso lan transbertsala egin zela berarekin, bai? Enfoke politikoa eta pedagogikoa izendatzen badugu, hor azpimarratu ditugu puntu batzuk. Alde batetik, definizioa, hezkidetzaren definizioa edo markoa oso zabala eta zehatza eta ikuspegi feminista batekin lotuta egon dela. Interseksionalitatea ere oso txertatuta egon dela hasieratik eta giza eskubideen ikuspegia ere bai, ez? Eta hor, generoarekin batera, baina ez bakarrik ere beste ardatzekin batera, edo ardatzekin lotuta dauden joan zaite nuena euskeraz, eta nago erderazik irakurtzen, eta kostata egiten traduzion simultánea. Itxaren momentu bat, agertzen zaite hemen. A ver. Segundutxo bat. Vale. Listo. Hori da. Beste ardatz batzuk ere kontuan hartu izan direla hasieratik enfoke pedagogikoan, orduan horrek ekarri du oso ikuspegi intersekzionala erreala izatea, ezta? Egia da, eskolaerekin alderatzen badugu, hezkidetza plan hau, 2024-2028 indarraldian dagoena, ez dauka hain ikuspegi feminista sakona, eta pizka bat teknikoagoa bihurtu da, ezta? Naiz eta oinarri eraldatzaileak mantendu, nabaritzen da pizka bat tonoa edo ekintzen ambizioa edo pizka bat txikitu egin dela, ezta? Gero, bere lau ardatzek, berdintasuna, tratu ona, aniztasuna eta parte hartzea, kurrikulumeko edukiak eta harreman eta antolaketa praktikak uztartzen dituzte, eta emozioak, boterea, loturak eta zainketak, zaintza sistema, hasieratik eta oso modu argian integratzen ditu, txertatzen ditu planean zehar, eta hori oso interesgarria izan dela ikusi dugu. Gero, jarduera eremui dagokionez, plan honek hainbat mailatan jarduten du. Irakasprestakuntza, ikastetxeei laguntzea, materialak prestatzea, erakunden arteko koordinazioa, ebaluazioa, eta gero esku hartze ezberdinak, bai zuzendaritza taldeekin, familiekin, eta gizarte eragile ezberdinekin ere, eta hori ere nahiko interesgarria izaten da plan honen testu inguruan. Eskolaerekin alderatuz, bai mantentzen dela kurrikulum hezkidetzaile baten alde egindako apostua, ez? Eta horren implementazio progresiboa, mailaz mailako implementazioa, eta lehen aipatu dudan moduan interseksionalitatearekin lotuta, hori, genero ikuspegiaren transversalizazioa nahiko ondo txertatzen da modu praktiko batean. Ez da geratzen hainbeste igual enfokeetan edo teorietan, naizik eta gero helburu zehatzetan eta ekintza zehatzetan nahiko argi ikusten da nola egingo den gero hori, ezta? Eta hori ondo baloratu izan dugu. Vale, implementaziora pasatzen bagara, laugarren puntura, hor alde batetik indargune batzuk azpimarratu ditugu eta ahulezi batzuk edo limitazio batzuk indargunen artean azpimarratzen dugu implementazio eredua, derrigorretasun progresiboan eta laguntza tekniko egonkorrean oinarrituta dagoela, hau da, laguntza tekniko eta profesional hori mantentzen dela, eta hori nahiko garrantzitsua da, lehen ikusten genuen moduan, bestela askotan hezkidetza arduradunen disponibilitatearen pean geratzen da, eta askotan irakasle horiek ez dute denbora edo, eta honetan nahiko modu berainkor batean bermatzen da laguntza tekniko hori, bai? Gero ere, nabarmentzekoa da, Nafarroako Berdintasunerako Institutuarekin eta Hezkuntza Departamentuarekin dagoen
harremana koordinatua estrukturaren baten bidez, eta pertsona erreferenteak nahiko identifikatuta daudela, eta horre koordinazioa ona dela, eta hori nabaritzen da gero egindako lanan. Erreferenteen sareak ikaskuntza kolektiborako eta koherentzia metodologiarako espazio gisa funtzionatzen duela. Hau da, sortzen den sare hori, kasu honetan ere, ez da bakarrik biltzen aurrera emateko helburuak edo ekintzak, hori ere garrantzitsua da, baina horretaz aparte ere ikaskuntza kolektiboa nahiko presente dago. Orduan, espazio horiek badira ikaskuntzarako espazio garrantzitsuak irakasleentzako eta erreferenteentzako, bai? Eta gero ere, sailak etengabeko prestakuntza eskaintzen duela, eta baita jarraipen erramientak eta bestelako baliabideak. Aldiz, limitazioetan edo ahulezietan azpimarratzen da. Hori, alde batetik ez dagoela aurrekontu espezifiko bat argi identifikatzen, eta gero naiz eta akonpainamendu tekniko hori egon, batzuetan ere gertatzen da, falta dela erreferenten kasuan, hezkidetza arduradunak, ordu liberazioak, ezta? Eta horrek beti bezala eragiten du jasangarritasuna izatea limitatua. Vale, eta pizka bat azkenengo puntuetara joaten bagarra, Nafarroako planarekin lotuta, ebaluaketaren aldetik, planak aldizkako ebaluazio sistema bat dauka, adierazle espezifikoekin, tarteko helmuekin eta azken berrikuspen batekin, hori aurreikusita dago. Gero ere autoebaluazioa zentruetan aurreikusten da, eta jarraipen bat dago administrazioaren partetik. Eta bestalde batetik, ez da zehaztu nola parte hartuko duten oraindik ikasleek eta familiek. Osea, parte hori pizka bat ahulagoa dago ebaluazio aldetik. Gero, baliabideen zatian, nahiko ibilbide sendoa ikusten dugu kurrikulum materiala hezkidetzaileetan, horietako asko sartu ziren eskolaren eskola ez egoenean, orduan gero geratu dira plan honetan horre jarraitzeko. Gero, egitura teknikoak INAI, hau da Berdintasunerako Institutoa eta Hezkuntza Sailak, prestakuntza, aholkularitza eta baliabide jarraituak ematen dizkie pertsona erreferenteei, eta ikusi dugu bere indargune nagusia dela koherentzia pedagogikoaren, material eskuragarrien eta kanpainamendu egonkorraren arteko konbinazioa dela. Hor dago, koherentzia pedagogikoa, baliabideak nahiko eskurragarri daudela, eta laguntza ere mantentzen dela, bai? Hori joten da, Beatriz, agur. Eta gero, ahulezi moduan, azpimarratu aldugu etengabeko eguneratzea, bermatzea eta sistema osoa betetzeko adina langile tekniko ziurtatzea ere badela erronka bat, lehen aipatu da moduan, ezta? Baliabideen kontua. Eta gure balorazio teknikora pasatzen bagara, zazpigarren puntura, hor indargune eta ahulezi hauek azpimarratu ditugu Nafarroaren kasuan, Nafarroko hezkidetza planaren kasuan. Indarguneen artean, argitasuna eta jarraipen estrategikoa, akonpainamendua edo laguntzarako egitura egonkor bat dagoela, kurrikulumean hezkidetzaren enfokean nahiko modu eraginkorrean zeharkakotasuna bermatzen dela, kurrikulumean txertatzea, ikuspegi intersekzionala nahiko ere landuta dagoela, eskolaetik etortzen dena, eta ebaluaketa mekanismoak edo bideak nahiko ondo daudela definituta, naiz eta batzuk oraindik geratu garatzeko. Eta ahulezien artean, ahulezi nagusiak, hori, aurrekontu zehatz bat ez dagoela zehaztuta eta ezagutzera ematea. Gero hori, pizka bat bihurtu dela teknikoagoa eta eskolaek zuen kutsu feministagoa edo erradikalagoa pizkat galdu dela, eta hori pizkat ikusi du ahulezi moduan, galdu duelako freskotasuna eta indarra agian. Gero ere, komunitatearen parte hartzea, oraindik ez dagoela oso garatuta, hau da, komunitatearen parte hartzea, familiak, auzoak, herriak, eta hor, garatzeko puntu bat da.
Eta gero, legearen aldetik ere, Euskal Autonomia Erkidegoarekin alderatuta, pizka bat nahiko flojoa dagoela blindaje hori, ez? Edo, berme hori lege aldetik. Eta orokorrean bai izan dezakegu eredua sendoa eta finkatua dagoela, batez ere parte teknikotik, baina bai mehatxu politikoa badagoela batzuetan hor eragiten, ez, hezkidetza politiketan. Eta hirugarren planera pasatzen bagara, Kataluniakoa, hor ikusi alduzue pizka bat, identifikazioa edo kokapen orokorra zein den, ez? Plana da, alde batetik dago plana, plan de acció per a la igualdad de género medio educativo, 2015ko plan bat dela, eta ez da plan orokor bat edo plan gidari bat besteetan bezala, baizik eta plan de acción, ekintza plan bat. Pizka bat ezberdina da, ez da hain integrala, eta ez da hain orokorra eta egiturazkoa, baizik eta ekintzara doa zuzenagoa. Baina honekin batera, plan de akzio honekin batera, programa bat ere aztertu egin dugu. Hau da, bi erraminta edo bi baliabide aztertu kasu honetan, Kataluniaren kasuan. Eta izan da, Koedukat programa, bai? Orduan, bi hoien arteko alderaketa egin dugu, bale? Ze hori, beste eskualdeekin alderatuta, Kataluniak ez du hezkidetza plan formal bat, baizik eta erakundeko programa hori, operatiboago bat, bai? Hau kontutan hartuta zein da enfoke politikoa eta pedagogikoa, ikuspegi feminista, intersekzionala eta giza eskubideena da oinarria, eta dago nahiko lerrokatuta lege esparruan edo zati horretan, nazioarteko esparruarekin, berdintasun eta genero politiketan. Orduan, hor nahiko ondo kokatuta dago zentzu horretan. Gero, pedagogikoki, honako hauek bultzatzen ditu. Kurrikuluma berrikustea, hizkuntza eta materialetan nahiko finkatzen da, hauek hizkuntza eta materiala kritikoki aztertzean oinarritzen da. Espazioak eta harremanen eraldatzea nahiko ere sustatzen du, eta genero eta botere desberdintasunak ere zalantzan jartzea eta horiek lantzeko helburuak eta ekintzak jasotzen ditu nolabait, bere ikuspegi pedagogikoan. Orientazioa integrala eta eraldatzailea da, baina naiz eta bere aplikazioan nahiko desberdina izan lurraldeen artean ikusi dugu, ezta? Zentroen artean eta lurraldeen artean, Kataluniaren barnean, hor nahiko desoreka dago, beste lurralde batzuekin alderatuta, Kataluniaren barnean implementazioa ezberdina dela ikusi dugu, bai? Ekintza esparruei dagokionez, kasu honetan, Kataluniako plan de akzio honek eta Koedukat programa honek biak alde batera aztertuz, hauek izaten dira. Kurrikuluma eraldatzea eta materialen ikuspegi berrikuspen kritikoa, irakasleen etengabeko formakuntza, ibilbide espezifikoen bidez, ikastitzei lurralde taldeen bidez laguntzea, hau da, hemen nabarmentzen den gauza bat, da talde lanak edo referentziazko talde lanak egiten direla lurraldeka. Orduan horri indarra ematen diot eta nahiko ondo funtzionatzen du, bai? Gero, hezkidetza sareak eta berdintasun batzordeak ere horre nahiko indartzu daude, eta horietan familiak ere parte hartu dutela hori sustatzen da nahiko, bai? Eta gero, indarkeria matxista eta indarkeria LGTBikoaren prebentzioa. Horiek dira pizka bat programaren eta plan de akzio horren eskuartzea ardatzak. Pasatzen bagara laugarren puntura, implementazioa, esan dezakegu Koedukat honek programak eta plan de akzio hori alderatuta, edapen progresibo bat daukala, ez? Eta 3 pausu nabarmendu alditugu. Zentro pilotuek laguntza teknikoa jasotzen dutela, gero, interesa duten ikastetxe guztientzat irekita dagoela, eta erakuskuntza prestakuntzarako lankidetza eredu bat finkatzea. Horiek dira, despliege progresibo horretan, ematen diren pausu edo eremu ezberdinen garapena, bai?
Hemen azpimarratzea, bai, 2021 gaztetxe guztiek dituztela hezkidetzaren koordinazioa eta ongizate emozionalaren koordinazioa, eta hor, gero, esan dudan moduan lurralde taldeak sortu dira, hori lurraldeen artean partekatzeko, batzuetan hori zaila egiten da errealitatean, lehen esan dudanagatik, Kataluniaren barruan lurralde ezberdinen artean, ezberdintasunak daudelako implementazioan eta praktika profesionalean, eta horrek, truke profesionalean, pizka bat erronka dago hor, ezta? Gero, erronkak azpimarratzearren, hor agertzen da, edo agertu zaigu, azpimarratu dugu, gainkarga administratiboa, berriro ere aurrekontu propio bat eta egonkor bat ez dagoela ziurtatuta. Eta gero ere, beste batzuetan ez bezala, honetan bai atera da nahiko argi, barnean dauden erresistentziak, esparru ezberdinen artean, edo bai zentruetan, eta bai departamentu ezberdinekin, edo beste politika batzuekin lan egin behar dutenean, bai? Ebaluaketari dagokionez, ikusi dugu Kataluniaren kasuan, alde batetik badaudela, badirela, barne ebaluaziorako jarraipen dokumentuak eta protokoloak badaudela, baina oraindik ez dagoela, digamos, kanpotik ebaluazio da valorazio orokor bat. Orduan, zaila da jakitea nolakoa izan den programaren garapena urtero, ezta? Nola memoria edo urteroko jarraipen edo memoria hori izatea. Orduan, egunerakotasuneko lanean daudela barne ebaluazioak, protokoloak eta txostenak memoriak, baina gero orokorrak ez daude hainbeste, edo ez daude publikoki eskuragarri. Gero, parte hartzeko ereduetan aurrera egitea planteatzen dela, baina oraindik eraikitzen ari direla, hori da ere hor dagoen erronka bat. Eta gero ere adierazle komunik ez egoteak mugatu egiten duela aurrerapenak eta zailtasunak, ez? Zorrotz neurtzea, horretan eragina duela. Bale. Zer ikusten dugu baliabideetan, eskura jartzen diren baliabideetan, nahiko material sorta zabala eskaintzen duela, programarekin lotuta dagoen plan de akzio hori, eta, Euskadiko kasuan esan bezala, nahiko gida tematikoak, ikusentzunezko material nahiko txo, proposamen didaktikoak, irakasleentzako prestakuntza baliabideak eta ibilbideak badaudela, ekoizten direla eta eskaintzen direla, eta nahiko ondo baloratuta daudela. Gero ere programak zentroen sareak eta elkartukerako guneak sustatzen dituela ere bai, eta hori bada programaren indarguneetako bat, naiz eta gero, dena esan dudan moduan, batzuetan parte hartzea ez da inerreza izaten, eta gero erronka nagusi bezala, ikusten da laguntzia tekniko egonkorra bermatzea, hasieran aipatu dudan bezala. Eta pizka bat sintesia ekartzeko, azken puntu honetan, balorazio teknikoan, indarguneetan, azpimarratu du Kataluniaren kasuan, koherentzia pedagogikoa, ikuspegi eraldatzailea, ikastetxeen arteko sareko lana, eta giza eskubideen integrazioa eta ikuspegi intersekzionala. Eta ulesien artean, berriro ere aurrekontu propiorik edo espezifikorik eta zehazturik ez izatea, edo behintzat ez mantentzea, izatea gauza bate jasangarria, kanpo ebaluazio edo ebaluazio orokor bat urte bakoitzaren amaieran ez izatea, lurraldeen arteko desberdintasunak, aipatu dudan moduan lehen, esarpenean eta koordinazioan eta sareen parte hartzean, eta gero ere, ikusi da ez hainbeste Nafarroaren kasuan bezala, baina ere ez duela hezkidetzaren politika behar bezalako lege eta egitura babesa. Orduan hori ere pizka bat ahulezi bat ikusten dela. Eta joten gara ja azkenengo planaren analizira, Asturiasekoa dena. Hor ikusten dugu identifikazioa, hezkidetza plan espezifiko bat, zehatz bat da kasu honetan, 2023-2027 urteen arteko indarraldia duena. Hor dekretu baten bidez araututa dagoela, azpimarratu dugu. 4 urteko indarraldia du, eta esparru berriak hezkidetza hezkuntza sistemaren egitura
eta kalitate ardatz bihurtu nahi du derrigorrezko diagnostikoekin, ikastetxeko plangintzarekin eta gobernantzarako egitura egonkorrearekin. Hori da pizka bat, helburu orokorretan azaltzen den enfokea edo. Joaten bagara analizia egitera, enfoke politikora eta pedagogikora, zer ikusten dugu, balde batik ikuspegi feminista, arau emailea, hau da, norma edo arauak erdigunen jartzen ditu, hau da, marko normatiboa hor dauka garrantzia, eta eskubideetara bideratua. Giza eskubideen ikuspegia nahiko pisu handia dauka. LOMLOArekin eta estatuko beste lege batzuekin, batez ere berdintasunarekin eta generoarekin eta indarkeria matxistarekin lotuta daudenak horre nahiko ondo txertatuta dago, plana, barkatu. Gero, pedagogikoki, berdintasuna hezkuntza sistemaren ardatz eraldatzaile gisa kokatzen du, eta azpimarratzen da batez ere hezkuntza emozionala eta sexuala, indarkerien prebentzioa, indarkeri matxistak orokorrean, bai emakumeen kontrainko indarkeria LGTBI fobikoa, horiek azpimarratzen dira, materialen errebizio kritikoa, emakumeen ikustaraztea, eta gero ere orientazio akademiko ez sexista. Hori, hor dago, behintzat enfoke pedagogiko horretan, nahiko indartuta edo azpimarratuta. Ikuspegi intersekzionala ere enfoke pedagogiko horretan aipatzen da eta nahiko presente dago, gero ikusiko dugu nola garatzen den ekintzetan eta garapenean. Garapena, ekintza eremuak. Kasu honetan, 6 ildo agertzen dira plan honetan, Asturiaseko planean, eta hauek dira. Sistemaren eta zentro bakoitzaren abiapuntuaren diagnosia, hau da, oso garrantzia ematen zaio lehenengo lana zentro batean izatea diagnosi bat, hezkidetza diagnosi bat. Gero, koordinazio egiturak sortzea, eta hori aipatzen dira zehatzago planaren batzordea eta berdintasun batzordean zentro guztietan. Beste plan batzuetan ere hau aipatzen da, edo horrelako zehozera aipatzen da, baina kasu honetan ikusi dugu hau gehiago azpimarratu egiten dela. Gero, hezkidetzako prestakuntza sistematikoa, hezkuntzako langile guztientzat eta familientzat ere bai. Hemen familiei zuzendutako prestakuntza ere dagoela nahiko presente, ikusi dugu. Ikastetxeko hezkidetza plana prestatzea bultzatzen duela eta laguntzen duela, hori da beste ildo estrategikoa, gero ikusiko dugu ere garapena. Genero indarkerien prebentzioa, detekzioa eta erantzuna, gida eta protokolo bidez. Eta azkenengo ildo estrategikoa, hezkidetza sustatzea sistemaren identitate gisa, hezkidetza ikastetxearen eta ikastetxe sarearen zigiluarekin. Pizka bat, hori sustatzen dela, zentroaren identitate zigilu batekin sustatzea hezkidetzan egiten duen lana. Eta laugarren puntura pasatzen bagara, implementazioa, zer ikusten dugu kasu honetan Asturiaseko hezkidetza planean. Implementazioa eredu voluntario batetik derrigorrezko eta egiturazko eredu batera pasatu egin dela, plan honekin, plan hau onartzerakoan, pizka bat eredua aldatu dela, eta bolondrez eredu horretatik derrigorrezko eredu batera pasatu da, eta estruktura bat eman zaio hezkidetza lanari. Orduan hor, diagnostikoak egitea zentruetan, planak egitea eta jarraipen bat egitea, pizka bat estruktura hori eman diola Asturiaseko zentro batzuei hezkidetza lanean. Gero, gobernantzarako berariazko organoak sortzen direla ere, azpimarratu dugu, eta eginkizun argiak ezartzea azpimarratzen dela estruktura horietan. Eta erronkaren partetik, erronka nagusia gaitasun operatiboa dela ikusi da. Beste behin ere ikusi da, ez dagoela aurrekontu espezifikorik, zehatzik eta bermatua, eta laguntza teknikoa behar dena nahiko handia denez, erronka bat sortzen da. Ebaluazioari dagokionez, zer ikusi dugu kasu honetan, ebaluazio sistema nahiko sendoa daukala, urtero txostenak egiten dira, ekintza adierazleak sortu dira, planaren azken ebaluazioa egiten da, eta memoriak plana duten zentroetan,
Orduan, bueno, nahiko ondo baloratuta dagoela, bai paperean eta bai izan ditugun inputetan. Eta gero erronka edo ahulezi moduan ere ikusi dezakegu, ba, eredua nahiko administratibo eta kuantitatiboa barkatu izaten dela jarraitzen duela izaten. Hau da, ba, egiten dena igual ez da sakona edo sakontasuna falta zaio, beto esan da, ezta? Eta geratzen da pizka bat, ba, hori, ba, egin behar dugu hau, egin behar dugu hau, eta kuantitatiboki ba, lortzen dugu ba, zenbaki batzuk lortzea, edo aldaketa batzuk lortzea, baina gero lanketa sakonagoa ba, pizka bat falta da. Vale, eta gero pasatzen bagara baliabideetara, eskuragarri jarri diren baliabideetara, bueno, ba horre aipatu dena eta pizka bat azpimarratzen duguna da Edukastur bezala ezagutzen den repositorio digitala, hor ba guia eta protokolo asko ba sortu eta eskuragarri jarri dira, ez? Kanpainak, prebentziorako materialak, etapa desberdinetarako zuzenduta daudenak. Gero ere etengabeko formakuntza eta sistematikoa eta praktika honen difusioa ere sustatzen dela. Eta erronka moduan ba, baliabideak eguneratuta mantentzea eta laguntza pedagogikoa ziurtatzea. Hau ere beste batzuetan ikusi dugu, ezta? Plan guztietan ikusten da, edo autonomia erkidego guztietan ikusten da, baliabideak anitzak direla, pilo bat baliabide, gida, protokolo eta hori material daudela, baina batzuetan horiek ondo erabiltzeko edo modu eraginkorrean erabiltzeko eta martxan jartzeko ba, laguntza teknikoa formakuntzarekin lotuta dagoena, ba horre ikusten da pizka bat falta, ez? Orientazio falta. Vale, eta balorazio teknikoan, ba, 3 puntu azpimarratu ditugu kasu honetan. Ba hori, lehen aipatu dudan moduan, plan honekin ba, pizkate jauzi bat egiten dela, jauzi kualitatiboa, ez? Lehen bolondrez egiten zen lana, ba orain struktura sakonago edo handiego bat du. Helburu zehatzekin, struktura batekin, soporte edo bai, laguntza normatibo eta enfoke pedagogiko batekin, ez? Naiz eta oraindik garatu beharrekoa, ba, behintzat badauka ba, soporte hori. Gero indargune nagusia edo indargune nagusietarako bat da legea inguratze sendoa duela, gorputz legala badagoela, eta bueno, administrazioen eta zentroen arteko elkartruke horretan ba, ikusi da ba, gehienetan edo askotan ardurak eta elkarlanan ba, nahiko ondo ba, joan dela edo ordenatuta egon dela. Eta azkenengo puntuan, ba, azpimarratu dugu ahalmen eraldatzailea oraindik zabalik duen faktoren mende dagoela, hau da, aurrekontu espezifikoa ez dagoela, giza baliabideak indartzeko beharra dagoela, parte hartze komunitarioa ba, eskasa dela, ba, hori beti ba, prozesu bat denez, ba, oraindik hor dago garatu beharrarekin, eta ikuspegi intersekzionalaren garapen eskasa, ere azpimarratzen da, azpimarratu dugu hori ahulezi moduan. Hor, ba, genero ikuspegia nahiko landu egin da, giza eskubideen ikuspegia, baina hori ikuspegi intersekzionalaren garapena, ba ere pizkat flojotxoago dago. Eta inbertsio laguntza realarekin laguntzen bada, ba, esparru berria politika integral eta jasangarria finkatu dezaketela ikusten da, ezta? Ba, hor badagoela potentziala edo lehenengo struktura eta bidea eginda, eta bueno, ba, erronka hauek joten badira aurrera eramaten, ba, bueno, ba, hor dagoela egiteko bide gehiago. Vale, honekin amaitzen dugu plan bakoitzaren analiziren aurrera pentso hau, bai, ba, gero ikusten duzuenean dokumentua ikusiko duzue ba, informazio pilo bat dagoela, elkarrizketa ezberdinetan ateratako informazioa, ba, matiz gehiago, informazio ba, ikusgarriagoa, orduan, bueno, ba, merezi du nik uste gero txostena ba, irakurtzea. Azkenengo 2 diapositibatan bai azpimarratu dut igual amaitzeko lau planen, eskidetza planen ebaluazio konparatiboa
egiten zer atera dugun, ez? Konvergentziak edo elementu partekatuak, desadostasunak edo, bueno, desberdintasunak, erritmoetan, ereduetan, ikuspegietan, eta azkenengoan hutsune komunak. Orduan, nahi baduzue ikusiko ditugu hoiek, eta ja maitzen dugu pizka bat azkenengo momentu bat izateko, bale? Egia da nahiko astuna izan daitekela horrelako aurkezpenaz, azkenean da analisi oso estrukturatu bat, ez? Orduan, bueno, igual azkenengo diapositiba hauekin ikusten dugu panorama orokorra argiago, eta hortik igual baseo zer ateratzen da elkartrukerako edo galderetarako, bale? Orduan, hor ikusi dugunan konvergentzien aldetik edo elementu partekatuak, pizka bat laburpen bat izatearren, izan dira 5 puntu horiek. Hezkidetza politika estruktural gisa, lau lurraldeek berdintasuna eta indarkerien prebentzioa hezkuntza sistemaren parte gisa kokatzen dute. Hau da, bueno, de una manera o de otra, ez, gehiago edo gutxiago, estruktura gehiagorekin edo gutxiagorekin, sendotasun gehiago edo gutxiagorekin, lau autonomia erkidegoetan, lau planekin, hezkidetza kokatuta dago politika publikoetan, estrukturalki, bai? Orduan, bueno, behintzat, posizio hori badauka. Gero, irakasleak funtsezko eragile gisa direla, bueno, esto nahiko obvioa da, ez? Baina, bueno, azpimarratzeko puntu bat da. Plan guztiek jartzen dute fokoa irakasleen formakuntzan, sentsibilizazioan, laguntzan, azkenean agente eraldatzaileak direlako, ez? Eta hori azpimarratu beharra dago. Eta laun planetan oso argi agertzen da. Beste puntu oso garrantzitsua, lau planek partekatzen dutena da materialak eta baliabideen ekoizpena eta eskura jartzea, hau da, material gehienak esan dugun bezala, asko ekoizten ari dira eta kalitate oso honekoak, orduan eskuragarri daude lanketa erraminta pilo bat, ez, laukasuetan. Gero, asmoa badela zeharkakotasunaren politika, ezta, ikastetxeetan eta hezkuntza proiektuetan genero perspektiba sartzea, hori de lauetan dago oso argi eta oso, saiakera behintzat oso argi dago. Eta koordinazio figurak daudela. Egia da hemen intentsitate eta modu ezberdinetan, eraginkorragoak, estrukturagoak edo eraginkortasun eta estruktura gutxiagorekin, baina bai lauretan azpimarratzen da eta agertzen da, oso puntu garrantzitsua dela hezkidetza plan bat aurrera eramateko, hezkidetza lan bat aurrera eramateko, koordinazio egitura bat egotea edo koordinazio figurak egotea. Hau da, nork egingo du edo nork izango da arduraduna hezkidetza politikak aurrera eramateko edo sustatzeko ikastetxearen barnean edo hezkuntza komunitatearen barnean. Vale, gero, pasatzen bagara aldiz, lau planen artean ikusi ditugun ezberdintasun edo desadostasun esateagatik nagusiak, azpimarratu ditugu ere 5 hauek. Alde batetik, erakundeen arkitektura edo hezkidetza politik duten konpromiso politikoa eta strukturala esate baterako, desberdintasuna dagoela horretan, desberdintasuna barmenak. Nafarroak eta Kataluniak sailen arteko esparru sendoak dituzte, Euskadiko kasuan hezkuntza sailaren eta emakunderen arteko lankidetzan oinarritutako hezkuntza ikuspegia da nagusi, eta beste eragileen arteko edo koordinazioa zailagoa da, emakunde eta hezkuntza sailaren lankidetza da pizka bat gidatzen duena hezkidetza politika. Hau ez dugu esaten txartoago edo hobeagoa dela, baizik eta ezberdintasun bat dagoela, ezta? Nafarroan eta Katalunian ikusten da saila ezberdinen arteko koordinazioa igual fluidoagoa dela edo hor daudela koordinazio flujo ezberdinak, ez edo anitzagoak, bai? Eta Asturiasen kasuan berriagoa da estrukturan edo erakundeen partetik dagoen arkitektura edo orduan, hori ere egiten du ikustea, sailen arteko koordinazioa mugatua dagoela oraindik. Beste desadostasun edo ezberdintasun bat da derrigor
derrigorrezkotasun maila, derrigorrezkotasun maila, ere nabarmen aldatzen dela, kasuen artean. Igual, irakurtzen duzuenez, ez du dena aipatuko ditut ideiak, horrela azkarrago jango naiz. Gero, enfoke kontzeptualak edo teorikoak ere, horre ere ikusten dira desberdintasunak. Nafarroan eta Katalunian marko feminista eta interseksionalagoak modu esplizituago batean esaltzen dira, eta Asturias eta Euskadiren kasuan aldiz, genero berdintasuna, berdintasunerako politikak eta tratu onak gehiago aipatzen dira, behintzat espresuki. Gero parte hartze ereduetan ere guztien dira ezberdintasunak, prozesu zabalak, espazio egonkorrak, aldaketa ezberdintasunak hobeto esanda daude, eta baita ere ebaluazioan daude ezberdintasunak, bai? Eta azkenik, hutsune komunak, eta hau izan liteke pizka bat erronkak zehazteko aurreko pausua edo, zeintzuk dira hutsune amankomunak, gero gomendioak oinarritu dira hauetan, ezta? Gomendioak eskietza politikoterako. Izan dira, aurrekontu espezifikorik eza, aipatu dut bai baino gehiagotan, ez da gainera kasu askotan ez dago memoria ekonomikorik, ez da, hau da, plana horrela amateko, hau ebaluazioarekin lotuta dago, ez da? Zer egin da, zenbat diru gastatu da gauza bakoitzean, helburu bakoitzean, ekintza bakoitzean, orduan horrela baloratu algenezake, eraginkortasuna, eta aproposa izatea ekintza hori edo helburu hori, baina hori ez dagoen ez askotan, ere hutsune bat da, ez daukagulako nola jakin, plana eraginkorra izan den, non aldatu behar den, zehazki, bai jakin aldugu orokorrean, baina zehazki ez. Gero, erakundeen arteko artikulazio ahula dagoela, hori ere hutsune komuna da, batez ere beste politikekin, haurtzaroa, gazteria, aniztasuna, giza eskubideak edo batzuetan kooperazioa, ere ikuspegi globalaren, hiritartasun globalaren ikuspegi hori txertatzeko planetan, ere ikerketa honetan oso garrantzitsua izan dela ikuspegi hori, begiratzea edo aztertzea. Beste hutsune amankomun bat zein da, kurrikulumen aldaketa eskasa, dakizuen moduan, ez da, balebideak, gidak, tresna pilo bat daude, baina gero nola sartu edo txertatu hori kurrikulumean, modu integralean egoteko eskidetza presente hezkuntza komunitateetan, ez da? Pauso hori erronka bat da eta amankomuna da. Gero ere, ikasleen eta familien parte hartze mugatua, hau da, irakasleen ahalegina oso handia da, dakizuen moduan, eta disponibilitate eta kasu batzuetan sentsibilizazio handia dago, baina kostatzen da ikasleen, batez ere nerabe eta gazteen parte hartzea sustatzea eta baita familiena. Gero, ikuspegi interseksionala, ere erronka bat da, eta hutsune amankomun bat. Eta, beste hauek bizkatera aipatu ditut, komunikazio estrategia jarraituen beharra, batzuetan, hizkidetza integrala izateko, batzuetan, integrazio hori, kurrikulumean integratu behar dugun bezala, hezkuntza komunitatearen zereginetan edo bizitzan ere integratu behar da osotasun batean. Eta batzuetan geratzen da, ekintza sakabanatuetan. Eta hori, hutsune hori, komunitate guztietan ikusi dugu nolabait, gehiago edo gutxiago. Gero, kanpoko eragileekin lotura, esan dudan moduan familiekin, ere esku hartze komunitarioan dauden eragile ezberdinekin, ez da? Ikastetxea dagoen auzoan edo herrian edo hirian, hori, hartu eman hori indartzea ere hutsune amankomuna da, eta azkena ere aipatu dut pizka bat, ez da? Hiritartasun globalerako hezkuntzarekin lotura ere hori indartu behar da, ez? Interseksionalitatea berekin bezala gertatzen da, hori geratzen dela pizka bat, pues como garatu gabe, eta hori ere amankomuna da lau planetan. Eta pizkat nik uste dut oraino pizkat pasatu nahi ordua. Suposatzen dute informazio pilo bat, datu eta hitz pilo bat direla, ez? Eta, baina, A ber, kendu nahi nun aurkezpena. Eskerrik asko, Aida. Bai, azkenean, karo, nengoen pentsatzen, irakurrita neukanez eta zuekin hitz egin da eta holan, ondo, baina bestentzako izan behar da gogorragoa.
dana horrela jarraian. Baina bai, eta esan nuen bezala, oza, gero agertuko da, eta maketazioa ingo dugu, politagoa egongo da, errezagoa irakurtzeko be bai, eta infografia batzuk egingo ditugu, orduan, hori lagungarria izango da hori be bai. Ez dakit hori, galderarik edo Aidarekin komentatzeko zeo zer edo iruditzen zaizue. Azkenean be bai, hori, gure nahia honekin zen alde batetik. Hori, ikustea pizka bat estatu mailan zelan dauden gauzak, be bai, no? Eta beste lekuetan zer egiten den, eta ze ikasi dezakegun. Eta beste aldetik, bidea egitea, zuek ja badakizue zein den gure proposamena, JIM talde horrekin, no? Eragin politiko aldetik zerbait lan hori jarraitzeko edo atea irekitzeko lan hori egiteko, bueno, no? Azkenean eragin politikoa, no? Osea, igual hasieran iruditzen da ez dela gauza erraza, baina azkenean lantzen badugu eta, bueno, aukerarik baldin badaukagu ez da zaila, pentsatzen dugun, no? Beste zaila, baina eta gainera beharrezkoa da, no? Orduan, honekin be bai, ikusi dezakegu hori, konparaketa hori egiten, zer den garrantzitsua be bai, ze eskatu behar dugu, ze eskaini behar digute, no? Orduan, bueno, nik uste dut hori interesgarria dela, eta baloratzea be bai, zer egiten den beste lekuetan, eta hemen ere, orduan alde horretatik, bueno, ez dakit ze iruditu zaizuen. Maria, eta horretan parte hartzeko, jimean parte hartzeko gonbidapena, denok ezagutzen dute zehatz zertan datzan? Igual bai, Bai, osea, egin genuen, bidali genuen eta saldu genuen, zuekin saioan, eta bidaliko dugu berriro korreo baten ja, zabaltzen dugunean guztia, bidaliko dugu JIM-en proposamena, maskulinitateen taldearena, hezkidetza praktika komunitatea dana, zuek jakiteko be bai, zeintzuk diren gure aukera hezkidetza bide honetan jarraitzeko, no? Baina bai, JIM talde azkenean izango zen, proposamena izango zen, emakumeentzako proposamena, ze berezikin nahi dugu irakasleen emakumeen, no? Ahalduntze hori indartzea edo posibilitate hori ematea, no? Aukera hori ematea. Orduan horregatik jartzen ditugu indarrak be bai alde horretan. Eta izango dira saio batzuk errotikekoekin, no? Saida egongo da hor, Ester egongo da hor be bai. Egongo gara lanean elkarrekin, eta azterketa eta konparaketa egin duten konparaketa honen abiatuz be bai, no? Gero aholkuak eta gomendioak eta hirugarren planerako, no? Osea, azkenean gero konkretatu nahi dugu gure kontekstuan, no? Ze azkenean hemen egiten dugu lan, eta hemen garatzeko izango da proposamena, no? Eta orduan, saio batzuk izango ditugu, trebakuntza jasotzeko, eta bai elkarlanean aritzeko. Eta izan zen urtarrilaren 21 lehenengo eguna proposamena. Baina hori guztia bidaliko dizuet. Eta hori, igual gogoekin baldin bazaudete, galdetu zerbait gehiago, edo pentsatu aber nori interesatzen zaio nau, edo, no? Gonbidatzeko, edo, bueno, hori. Eta, ez dakit? Lana iritu zait terriblea, benetan nahi da, zoragarri. Izugarrizko lana. Beraz, zorionak. Eta kuriosidadea piztu zait. Beste herrialdetan nola daude? Hezkidetza planen inguruan. Espainiatik kanpo, esan dut, komunitate autonomo bakoitzak hain plan behintzat
interdisciplinarrak edo gauza asko landu behar direnak ikusita badaudela, ez, niri pentsaera etortze zait, probablemente Espainia izango dala gai hauetan bastante aurreratuena doan herrialdea, edo ez dakit, nola dago situazioa? Jo, egia esan ezin dut erantzun. Ez dakit zuek ezagutzen dituzuen beste herrialdeko eskidetza politikak. Ez, guk ez dugu hori aztertu, ez da begiratu nengoen pentsatzen bai, zegu normalean hori, egiten dugunean lan beste herrialdeekin da, edo, normalean da, ja lankidetza, no? Lanean gauden beste herrialdeekin, eta izaten da hori, Hego Amerika, Erta Amerika, orduan gehien bat, no? Horregatik egon dira Fei Alegriatik beste momentuetan. Egon ginen bai planteatzen lan Europa mailan beste herrialde batzuekin, konsortzio batzuk egiten, diru laguntza batzuk lortzeko eta holan, eta hori azkenean esan atera. Baina orduan ez ginen hainbeste sartu horretan, bai ikusi genituela aukera batzuk hori beste, ez formaleko arloan lan egiteko gehien bat. Baina arlo formalean ez dakit. Beste diru laguntza bat eskatzeko. Leire Garrok aipatzen du hemen atxoko saioan adibide batzuk bota zituzten. Ez dakit beste herrialdeko adibideak ziren edo... Igual Fei Alegriatik. Bai, ez da, hori. Erta Amerikakoak. Hori da. Hori, baina azkenean hori, claro, lehenengo saioan bai, Cecilia egon zen, Peruko errealitatea aurkezten eta holan, eta, claro, hor berdintasun planak agertzen ziren, baina gero eskidetza plana berez ez dago hainbeste, eta azkenean bada, ze garatzen duen bakoitzak, no? Edo bere, ze garatzen duen, zentzuk dire, ze aukera ematen duten estatutik bai, no? Garatzeko, gero. Baina, bai, galdera ona da. Planteatuko dugu hemen bai, haber ze erantzuna jasotzen dugu. Eta bidaltzeko. Bai. Eta, ez dakit, zerbait gehiago? Ja, esken saioa izan da, dena esan da dago, ja, ez da. Dago Leire esaten bai berriro hori, materialak eta holan, no? Irakasleen. Bai, zelantzen da, no? Azkenean proposamenak antzekoak izan direla, bai. Claro, nik uste dut bai, da komentatu duen moduan batzutan, no? Interesgarria dela plan batean bai, zenbat agente daude, no? Claro, gauza da, ondo, materialak egotea, trebakuntzan batean, no? Baina gero, beste aldetik, zenbat denbora ematen den, hori, zuentzako formazioa jasotzeko, no? Azkenean, zerbait implementatu nahi badugu, eta zuek ez baldin badaukazue denborarik horretarako, ezin da egin, no? Gero eskatzen badute bakarrik, kurrikulum aldetik, onarte irteera profila, ez dakizte, eta horretan ez da eskatzen, no? Ez da agertzen hau. Bai, batzutan, no? Izendatzen da momentu baten, kurrikulum agertzen da, no? Baina gero, garrantzia ez badiote ematen, eta gero bestaldetik hori, zenbat agente sartzen diren, honetan bai, no? Parte hartzen, azkenean hori, hezkuntza aldetik, baina gero, beste erakunde publiko batzuetatik, hori, garrantzia eman behar diotela honetara, bestela, eta horretarako plan bat behar da, baina plan ona. Eta, bultzatzea ondo. Bai, eta esan dezakit zerbait, entzuten zait? Bai, oso ondo. Nik uste dut plana dela tresna bat, ez? Baina egiturak berak behar ditu beste baliabide batzuk.
Badala, nik deitzen diot, bueno, eta autore katalan batek esaten dio las 3 P, ez? Presupuesto, personal y una buena planificación, ez? Behar dira 3 elementu horiek. Baina horretaz gain, topatzen gara ere gure egunerokotasuneko errealitatean zentroak proiektu pila bat atera behar dituzte. Proiektu pilo bat eta dago kriston presioa. Eta orokorrean, jendea ez dago batetik prestatua, eta gero bestetik beti geratzen da, hau da eskidetza. Eta ez zaio ikuspegi, pues, zehar lerroko ikuspegi bat esaten, ez? La transversalidad de la coeducación llega a todos los ámbitos, eta hori ez da garatzen, ez? Eta nik uste dut hori puskatu behar dela, eta puskatzeko ezinbestekoa da jendea formatuta egotea. Eta zentro bakoitzan nik uste dut proiektu bezala auki behar dute pertsona bat horretarako dedikatua, ez? Bermatuko duena edukiak, landuko duena asko kohesioa, ez? Familiekin batera lan egiteko eta ikasleekin, eta adin ezberdinetan ikuste dut joan behar gerala hori txertatzen. Eta adibidez eskolaek zeukan proposamena, ez? 0 urtetatik lanbide heziketara, ez? 18 urte bitarte horretan, hori ikuspegi oso aurrerako ja da. Adibidez erkidegoan, hasten da bakarrik eskolan, eta gero geratzen dira, etapa batzuk ez direnak existitzen, eta nik uste dut hori gainditu behar dela. Eta gaur egungo ikastetxeetan berriro ere aurkitzen geren arazoekin edo erronkekin, da tratu onak eta berdintasunarena bilakatu dela gaur egun oinarri bat, ez? Zuk aipatzen zenuen, ez? Ahaztu egin gerala igual, ez? Erkidegoan feminismoa eta bar, eske momentu honetan oso larria da tratu onak eta ez hartzea, ez? Eta nik uste dut hausnarketa bat egin behar dela irakaslegoaren artean eta familien artean, eta noski ere komunitate guztian, ez? Nik uste dut importantena da sortzea markoak, espazioak, konpartitzeko eta adostasunak sortzeko, ez? Egia da igual ikuspegi feminista batetik oso urruti dago, ez? Eskidetza, feminismoak beti aurrera joan behar du. Baina egia da, nik uste dut oso importante dela kohesioa, eta horren baitan pausuak ematea. Bestela, kriston plan euki dezakezu kriston ideia, baina isolatutak eramaten badituzu aurrera ez daka epe ertain motz batean, jendeari gogoak entzen zaio eta ilusioa galtzen da. Eta azkenean, nik uste dut hori oso importantea dela, ez? Eta hoxe, esan nahi nuen. Bai, eskerrik asko, Leire. Ez dakit, norbait gehiago zerbait esan nahi duzuen. Geratzen gara Leiren hitzekin, bai, no? Osea, garrantzia garrantzekin. Oso ondo, eskerrik asko, bai. Hori, amaiera heldu da, no? Azkenengo saioa heldu da, eskerrik asko Aida, bai? Gurekin egoteagatik. Hasieran esan dizuedan moduan, gure intentzioa da, no? Hori, berritzegunekoekin, Maribirekin, Makundekoekin, no? Aizea eta izan behar ziren gaurko islariak eta hezkuntzarekin bai, no? Hitz egin dugu, eta beraiek hori, daudenez, hirugarren plan horrekin amaieran, no? Ikusi genuen, hoberena zela, atxeratzea pizka bat, ez kentzea azkenengo saioa, baizik eta atxeratzea proposamena, eta gero aurkezpen ofiziala egiten dutenean eta gero, zuei berriro eskaintzea egun bat, eta data horretan beraiekin aukera izatea, aurkezteko ondo, hitz egiteko, no? Eta galderak egin ahal izateko. Eta esan zuten baietz, así que guratetik bai eskertuta eta esango dizuegu. Ez dakigu noiz, baina bueno. Esaten digutenean, esango dizuegu bai. Eta gero, hori eskerrik asko, saio hauetan gurekin egoteagatik, ja batzuekin lagun minak gara, eta hori, bidaliko dizuegu bai, orain, egingo dut badaukat hemen prest, ebaluazioa, ondo dagoen, ze hori, guretzako
oso beharrezkoa da, bai, ebaluazioa izatea, zuek badakizue, no? Beste aldetik badakizue, honen garrantzia, gero justifikazio aldetik, baina gure aldetik bai, jaso nahi dugulako, zelan egon dut, eta nola hobetu dezakegu gure lana. Eta bidaliko dizuegu, jasoko duzue korreo bat fijo, ebaluazioarekin bai, ze azkenean hemen gutxi egon gara, no? Eta gehiago ginen. Orduan, bidaliko dut bihar fijo, eta gero ja datorren astean hasiko naiz bidaltzen bai, aurkezpen guztiak, materialak, eta editatzen dugunean pizka bat saio bakoitza, hori bai igoko ditugu saio guztiak, bale? Grabazioak. Eta hori, besterik gabe, nahi badozu ezer, badakizue, ni Maria naizela, m.lezaun, abildua, alboan.org, edo bestela educación, abildua, alboan.org, hor gaudela, eta edukalboan.org webgunean bai, ezta. Hor aurkituko gaituzuela, eta gu prest, eta gogoekin elkarrekin lan egiteko. Eskerrik asko, danoi.